1620ko urtea euskaldunentzat garrantzitsua da bi arrazoiengatik, ez? Alde batetik, Nafarroako historia independentea hor amaitu zelako, ez? Nafarroaren konkista 1512 eman zenean, Nafarroa berean independentea jarraitu zen, eta fetxa hortan Frantziako erregea bi koroak batzean, hor Nafarroaren independentzia eta subiranotasuna hor galdu zelako. Gogoratu behar da, 1512tik eta 27ra erremaiten den anexio gerla hortagik landa, Nafarroa garaia gaztelaren menpeko jartzen dela, eta orduan Beasain Abarre bilakatzen da Nafarroa, Nafarroako erresuman. Don Napaleok orduan hartzen du Iruñaren tokia Nafarroako erresumaren hiriburu bezala. Fueron 100 años de un renacimiento muy poco conocido en el que se dio un progreso económico, material, incluso administrativo político. Generó un renacimiento literario del euskera, de la cultura e incluso de la reflexión religiosa en la época de reforma. Podemos hablar de un renacimiento de la mano de tres reinas, de Catalina, de Margarita, de Angulema y de Juana, y todo esto acabó en el 1600. Egia da emakume garrantzitsuak izan direla eta historiografiagatik gainera oso gaizki tratatuak, ez? Ez lekua ez diete aitortu eta bai Katalinaren kasuan kudeatzaile bikaina izan zen, Margaritaren kasuan bakigu humanista bikaina izan zela eta intelektuala, eta Juanaren kasuan bere amaren alaba ona eta leiala, bai humanista, bai reformista. Esanguratsua da, hain zuzen ere, emakume hauen bizitzaz, beraien genero errolekin apurtzeko gai izan ziren. Don Napaleok da, de facto, hiriburu, 1620 arte, eta gauza batzuetan pixka bat luzago ere, frantses iraultzak baitu azkenean Nafarroako erresumari egiazki lepoa mozten. Hor, erdia mozten dio eta gero beste erdia berantago.